EH Bildun, elikadura burujabetza oinarrizko aldarria dugu. Euskaldunon elikagaien beharrak asetzeko, politikak bertan erabakitzeko. EH Bilduren aldetik, apustua garbia da. Nekazaritza eta kalitatezko elikagaien sorreraren defentsan. Legealdi honetan, bide honi ekin diogu, lurraren babesa, baserritarren autonomia areagotzeko eta bideragarritasuna hobetzeko irtenbideak, merkaturatze kanal motzen bultzada, erosketa publikoetan eta jantoki publikoetan garaiko elikagai freskoen erabilera normalizatzeko egitasmoak besteak beste. Honen aurrean, EAJ-aren eredua, Euskal Herriko toki gehiegitan, lur emankorrekin espekulatu eginda. Batzuk pelotazoa eman dute. Jarduera espekulatibo hauek utzitako hainbat ondorio dagoeneko ezagutzen ditugu. Enpresa pribatu batzuen irabazi itzelak eta EAJ-ak sortutako enpresa publiko batzuen porrotak, itzelak baita ere. Galera ekonomiko haundiak. Beti bezala proiektu estrategikoen aurrean, goitensioko lineak, frakina, abiedura hondiko trena, eta bar, nekazaritza lurra babes nahikori gabe geratzen da. Elikadura denon ardura delako, eta gaur egungo elikadura sistema bihotz gabea aldatzea denon ardura delako, hauteskunde hauetan, herritarrok bi ereduen artean aukeratu behar dugu. Bata, lurrarekin espekulatu eta elikagaiak negozio bihurtu nahi duen eredua, orain arte urte askotan ikusi duguna eta EAJ-ak oraindik ere defenditzen duena, eta bestea, EH Bildurena, nekazaritza eta kalitatezko elikagaien sorreraren defentsa egiten duena. Bertako beharrak asetzeko, herri-zerri eta eskualdez-eskualde, nekazaritza iraunkorra eta elikadura burujabetzaren aldeko apustua egiten duena.